Bueno, lehenbizi hasiko gara, maia godenak bukatzen aurkezten. Batetik, Jon Mozidaka, Lasarte Horreko Euskara Batzorde burua, eta bestaldean, Flor Etxeberria Hernaniko Euskarako Batzorde lehendakaria. Eta ni, publiko batzordeko kide, Euskara Batzordeko zinegozia. Bueno, urteroko zita daura esan dintzake, badio urte batzuk euskara zendutzaldeko euskara batzordeen artean egitasmo gogorrea ematen dela, eta, gaur ingo dugu 2017an, gidatzeko baimena teorikoa euskara atera duten arteko zozketa. Herri bakoitzako hauteskolak adina ateratzen dira, irabazle, eta herrika antolatzen dira, bai? Beraz, herri zitatuak kotxan sartuta daude, eta zozketa hainberala daude. Datuak parte hartuko dutenen artean, herri bakoitzean, bere hauteskolak daude Etxea eta Mendi, Astigarrakoak beste zertan ateratzen dutena, Hernanikoak, Hernani Lagunak eta Otamendi, Lasarte Murtza, eta Urrietakoak ere ateratzen dute Sorozabal. Eta Usurbion ere Sorozabal. Beraz, igual dinorakoak datuak korroka gartuko eskugu, Egunon, eta nik zorionak ematen hasi nahi nuke, nahiz oraindik ez dugun saridurik. Baina nik zorionu behar ditut eta uste hausen nirekin ez bakarrik sariduna, baizik eta ekimen horretan parte hartzen duten denak zoriontzeko moduko egitasmoa eta alegina dago uste dut. Datuak ematea dagokin niri eta azalduko ditugu egitasmoa hasi zenetik gaurdaneko zeintzuk izan diran urtez urte parte hartu dutenak. 2010an hasi zen eta 2010an 24 lagunek parte hartu zuten, hurrengo urtean 70 lagunek, 2012an 112, 2012an 125, 2014an 140, 2015an 117, eta aurten 2018an 103. Nik uste datuak esanguratxoa direla, datuak orokorrean onak eta baikora direla, baina egia denara ere, urte guztiak ez dira berdinak. Batzutan, egoeraren araberan datikan eta bestari bat faktoren datikan, jende dira hori, gutxoa kontatzen da, ikusten da, azken urtean berriz ere gora dira da, beraz, aitorra dela aurtengo emaitza. 8 urte hauetan, nik urtez urte eman ditut eta segurasko ja asko zaizkiguen, 8 urte hauetako denak batu ezkero, 792 personak parte hartu dute egitasmo honetan. Baina uste jende asko dela. 792 elkartuko baino ditu hemen Euskadiko plaza honetan jende asko eta multzo handi bat izango ditzateke. Gizon eta emakume asko azkenean zenbaki horien atzean persona badago, gizon emakume badago, beraz, ikuste egitasmo honetan parte hartzen duen jende hori gero eta gehiago eta gero eta handiago da, eta hori dela, ez handia bakarritan baita ere, aintzindaria dela, ezta? Gazteak dira batez ere, dira baimena euskaraz ateratzea animatzen diranak, eta baita ere animatzen ditugunak. Dudik ez dago, gaur egun hau eta gazte direnak, eta baina dedikasketa direnak euskaraz egiten dituzte, baina editasunera iristen dira momentu horretan, gizarteak, erakundeak eta enpresa pribatuak eta barrek ere egia da euskarari ez diola, urratxak ematen badira ere ez diola beharrainako lekua ematen. Eta kasu honetan, aukera bada, momentu horretan berari gaztentzako hain importantea eta hain beste baloratzen duten momentu horretan beraientzako importantea den irabaimena ateratzeko aukera hori euskaraz izatea. Beraz, eta zentzu honetan, importantea dela esatea ere,
eskualdeko buruzaldea osatzen duten herrietako hauteskunde guztiak parte hartzen dutela egitasmo honetan, eta aldortatik eskerrak ere eman behar zailelako ze honek suposatzen duen ahaleginagatik eta ematen duten aukeragatik. Beraz, entzortan, zorionak eta eskerrik asko aukera hau emateagatik bai parte hartzen duten eta baita ere udaleek. Uste, ekimena bere txikitasunean familia guztiekin, baina egitasmoak berez handia bihurtzen dela aukera horregatik eta gaztei begira suposatzen denagatik. Eta eskerrik asko baita ere, isilpean eta txinaben lan hori egiten dezuten eskualdeko eta askotan gutxetan rekanizatzen dugun eskerrako teknikariek egiten dezuten lanagatik. Beraz, eta gaino hau edakoak, uste edako oso hona direla, zoriontzekoa dela, eta uste hartzen gaitula, 2019an ere jarraitzeko bidean, Hoixen, Bueno, zalantzaik gano garen bada, baina bestela, uste eta ondo zuzenean. Hasiko geha, Andoanek ditu bi sari, batek atera eta besteak inarri, bi Amaia Armendari Iturralde. Zorrio. Elixarete Mendizábal Ezeiza. Líaz de Roteta Artozamunoa. Igual autoskola izan esabitut, ez da? Autoskola Hernanikoa da. Eta horrekoa baza Mendi eta bestea za Negoetxea. Osea, ondo ganatu da. Hernani ditugu hiru sari. Vale, ben. Nora Negoetxea o Negoetxea, autoskola Otamendi. Beñat Montero Extensoro, autoskola Otamendi. Beñat Montero, trastu igual. Xavier Murugarren Lereño, autoskola Otamendi. Murugarren. Pasarten bat. Zitik eskatzen baino. Ale Salsamendi Galán. Bueno, orain, Urrieta. Osea, izan ezenak, Andoni Urrika eta Ikerda, autoskola Hernani. Eskola Hernani. Eta, guztu gine,